Zelan bikote, zelan zase? Ondo, ja tristura pixka eta asimilatuta. Bai, hola goza zer. Nik ama, gelditzen da erantza hori, eta nik uste geldituko dela luzerako, baina, bueno, gutxinez, beste modu batea, ja, pixka. Bai, ja negarra... Zelan lagunak urruntzen ikusitxe, Ba, gogor, bai. Bai, gogorra gainera hori, baltxetan eta, Baltxa Donostiko piratekin eta askotan... Ilusio ituzugu. Bai, egiten jo, guai egongo zan, balsan bat, irla batetik bestera. Eta ze izan da gogorrena zuentzako, bai. Ez da, nik uste asimilatzea bukatu dela. Kriston ilusioakin etorri ginean. Bueno, nik beti danik eukin hori ilusioa. Ando nik kostauzi eta joan asimilatzea honea gentuzela. Baina geho ja biok gauden. Oso atope eta... Hain berriz asimilatu beharra ja bukatu dela. Ez dugu denborarik izan, ez da gozorik izateko. Abentura bera dastatzeko ere, ez? Bai. Bueno, zazpitik irla bat ezagutu dugu. Eta, bueno, pozik berez. Triste eta pozik, oza, sentsazio. Itxatezue bestiak ja iritsi gala beste irlara, ala oain di itxasuan nengo gela? Itxasuan ikusita... Ez que kriston korrontea dago. Kriston korrontea, eta handikan aterata eta... Egia esan, gogor, Baten bat igual itxiko zen, baina asko zailtasunekin, Igual aitein bokatuko gu, Esan dizu eulera hasieran, Kaio Muerto zerbetatik dela izena hori ez, eta esan naizula, bikote kanporatu bat zegoela, eta, zuek izan zeate gaurkoan, ez? Aurreneko eguna, aurreneko proba. Baina, holakotan, sorpresa asko izaten dira, ez ini? Bai, holanda bai. Eta gaurko honetan esan bitzu hau, dakauela sorpresa baten barrun, bikote kaleratu izan marreni, eta kaso eukeri, depixon arti pentsa, bat etxera juteko, baina besti berton gelditzeko. Zer da bertan? Berton, naufrag abenturan jarraitzeko, aukera. Abenturan jarraitu. Batek, abenturan jarraitzeko aukeriko grau, nik uste gauza posgarri da zuentzako, da pentsa zeuen artin. Dios mío. Negarrituko gogo eta guztia hogatzerri. Zer? Elitu, aprobetxatu. Bai. Garrik itzuliko zan. Itzuliko naiz, esain. Ez duzu aukerarik izan ez egin. Aprobetxatu. Baiet. Guantxa. Ni me acuerdo subido. Ez da hori egigo, ez da... Bi paso guretan egin. Aprobetxatu. Son den gozula. Itzuliko zan kafek. Animo. Maite zaitut ipitxe. Asko. Azkarin dezue buelta, azkarrera bakizue. Nahiko argi zegoen. Eta zein izan da zuen erabakia, bikote? Zurinek aprobetxatuko du aukera. Nik egia esan, nik nire aukera aprobetxaten saiatu naiz, nahiko gaizki egin dut. Eta Zurinek ez du izan aukerari, bera daukan barruan dut guzteko. Asko dela. Eta ziur nago oso ondo egingo dula, ez du aukeraik izan orain ikan. Eta Zurinen, neharre zaude, oso momentu emozionantia, sensiblia da. Bai. Erabakia igual zaila izan da, ez? Baita ez, nik kriston gogo nezkan. Kriston pena, lehen ikusi ez zuen. Bai pena matit bera gabe jarraitzea, orduan berriz pozik eta triste. Baina, gogoz, Aukera derra ez da, berriz. Eskerrik asko, bai. Bai, eskertzen dut pila bat. Hori amaitasuna ez da, Eskerrik asko. Eta seguro ondo ingo dula. Ikusi. Nire gaztreak enduta. Gaur pasaeten gauakin, ikusiko dugu, baina, Leno esan deu, bikote batzuk akaso puskatu ingo jala, ez, abentura hontan. Baina emozi mateu beste bat, bastante sendotuko dela, ez? Bai, segura. Bereatik, saiauko nahi aurrera egiten. Biongatik, ez da.
Andoni, eta dudaik ez duzuki, argi ukizu, bai ero bai bera. Bai. Egin duan ridikuaren ostean ez nu merezi, nik beste aukera bat. Merezi duena bera da, ez du aukerarik izan ez ez egiteko. Eta lehenengoan kalera joatea, nahiko injustua iruditzen zait. Eta nik uste, badaukala barruan asko demostratzeko, eta demostratuko dula, oso argi gainera. Bueno, Zurine, abentura hontan jarraitzezu, aprobetxatu lehenengo minututik azkeneaino, zauden azkeneaino bintzat, gogoratu Andoni eta Sondo, erabaki hontaz, zaila izango da, noski, bikote bestela etorri zate, banatintzeate hemen, baina, gogoan eukiko zulan ikuste, eta uste du garbi izango dela. Seguro. Oso pozik, eskerrik asko. Bueno, Andoni, zuk zeure gauzak batu, ganatxukun, etxerako bide hartu bikozu, eta Zurine, ongitorri berriz eta hemen jarraitzen dugu. Berriro, bai, que guai. Oso. Eskerrik asko. Venga, sorte hon. Baina, azten eguzien ez? Zer? Mirande ditxukan ez duazen. Lasa egon, Ez daukat arazuri. Lagunek egiten egon ez. Zuk disfrutatu porraz bain etxean. Zuk ere. Duro, Gogor, ingo zue, Bai, ingot. Hauetan ez dut eukiko bero gizakiturik, baina... Ingoz. Ondo. Irabazte, Hoi bai. Hori bai, lastre gabe, errexeu izango. Zesan hori. Erako txarro. Onkase. Aukera hori, izango hori. Zuala jago ere. Horren asko zala jago. Ketu pixu bat. Bai, ez da, ni txarra nahez, ni joa. Ni esker aukera batik. Ni izan duen erea, eski aprobetxagut, hori zua. Agur.